Polbora usainak Donostia hartu du. Kainonazo ofizialak lehenengo eta piraten txupinazoak ondoren, hasiera eman diete 7 egunez luzatuko diren jai hauei. Egongo da zer ikusi Easo ederrean. Hemen gera, Donostiako piratak urtero bezala, hemen, kaian! Heldu gara 15. aldiz Donostiako kaira. Aurten, uharroien eskutik. Aurtengoan, matxi pertsonaia eta piraten mugimendua barrutik bizitzeko aukera izango dugu. Eta fisikoki zuekin egonez arren, ohore handiz biziko dugu. Gora matxi, hitzarekin, Sara etxera, eta nola ez, gora aste nagusi pirata. Donostiako aste piratari hasiera eman dion lagun badakagu hemen, baina jai hauetan izan aldatuko izute, ez da izea, nortzea jai hauetan? Matxi. Matxi? Eta ze suposatzen du matxi izatea? Matxi da, urtero aukeratzen da gai bat, eta urten Sara eta Izarrekin etxera aukeratu dugu, ni nola bera izan naizen, ni aukeratu diatik. Zer moduz daude beraiek, holako gauza bat behaierengatik ospatzeagatik? Sara oso unkituta dago, bai. Esan zidan behin telefonoz oso unkituta zegoela. Eta lan asko ukiko ez zuen jaietan? Bai, bueno, pixka bat. Baina ja, potolonak enduet gainetik, jazta. Bai. Venga, disfrutatzea bain. Bai, hori seguro. Venga, agur. Gure gara eta askaritza gura barrak. Batu ditugu indarrak. Mundu berri baten papa. Eta gurekin hemen payaso pirata, o nola deskribatu hemen porrotx? Bai, Egizer, payaso pirata, bihurria, euskalduna, euskal herritarra, Euskal Herria eta Bizka Katalunia jura. Eta hemen piraten artean aske sentitzen zazu ere, Bai, txikitatik ezautzen ditugu denok, lehen abordaiatik ematen genien titia zazpi zerealekin, eta hoize, baite ditugu. Bueno, ea jaiak ondo da zen eta zuere ikusten zaitugun gehiago hemendik. Hoize, ben izan naiz, Sara eta Zarrekin, laguna garelako, eta haiek bezala, xua pikasetzen dagoena, haren gurasoak onlatzen da patxi, eta astebururo, 100 kilometro behar dituzten aur guzti horiekin. Iraiaren 3an, bulebarretik orduatarrietan, kale jiran irteko gara. Etxean behar ditugulako. Haupa, Donostiako aste nagusia eta Euskal Pirata bihurriak! Haupa. Batu ditugu indarrak lotu. Gure gara eta askaritza gura barrak benak. Zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu.